Kirolari baten bizitzan lesioa bez, harritan izaten dira. Da zu, bi behintzat larriak izan duzuz. Bai, bat hogeita hiru urterekin, Pasai Antxon, bertako harri baldar batekin, joder. Labanka batekin nagoan eta harreti guzti bera. Eta orduan apurtu nagoan kondilu defenmur. Mengoin izan barri negoela. Hemen belauna zurren... Bai, belaune hola, hausin ditzuan, da horrein kontra jotarrako nioan, behien kontra, otamarri 18 kiloko harri bate holan, jata, purtu nioan, nikagoen aletxe eta zutilera. 15 egin agituen, ez gurutze gorrexen, Donostin, eta 2 hilabete eukina joan igiltzeude, eta gero barra beltasun beste 2 hilabete, eta orduan puntu nintzuen pentaloire. Zarri gautzen zelan ezin ikenei, entrego nintzuen, martitxen, pentaloi jartze zela Tolosan. Eta orduan esan, barri gautzen bazen dikina punto biot, horre aproben biot. Eta zinitzuan pixkata eskoran, da holan zinitzuan. Eta ondo urte guztan, segun ginen gota lau gota gozu ginen. Eta finalea zergatu nintzen, gero finalin azken egatu nintzuan. Finalin azken egatu nintzuan, zeratik nik istok pari goztabatan eskoran, gazearekin eskoran egiten dugu, baina pinua edarra joten, baina ez baten, egurrik baten sekulo ez. Eta orduan, nahiko kostagatan etzunde ikestie, 15 egunera finala pasau ginen hor, tenteko binioen kanardikua. Da orduan, bat 25 bueltako eurre tente bat izuan nitzako, madre de dios. Eta han apurtu nitzuan. Baina hori barriro ez duzu probo, pentatoiarena. Ez, hori nagoan, da gero orden arrozpi eta olazazti eta ebili zituan, eta ibili zituan 2 urte gehiago egituen, baina gero konturutu ginean lesinuk eta behon zituan. Klaro, ikikin modu kirol bat, fuerte bat ekin modu. Eta beste bat joi moduen, suabe ekin modu, bale, baina bostak bizin tope. Da orduan, beleune, gerrexe, zorbaldie, azituan lesinuekin. Eta orduan, bakotxeak oidokona, zaldua moduen. Ezin dut destakau, errek hartze utzien. Ezin dut destakau, harinik eta utzien. Ezin dut destakau, eskura utzien. Baina lanetan ondo konpontzen da. Orduan, horrendako hori gona da. Da orduan ikusen joan, niri zuen harrik hartzi eta harrik hartzen ondo nebilan, da orduan nik harrik hartzen gatu nitzuan. Larretxea, arrozpide, olazarezti, hartuko nahizko bi eta bestan alda joan hor da. Bai.